ikusi dugu landeri. Uruetaku, txalo bero bat. Eta mundien zailkapenik, eta esan bidale bai aurten rekorren jabela, oin arte behatzi minitxuta, 55 segundotan egon dalako, Berak, 8 minutxutan 55 segundutan jau, zaro beroedar batea sartukeu, Oriol Cardona. Rekorrean etxiarren, Mario Iantuko hau, era Baiola Sekua, Katalana. Zaro bero bat, Minutxuta 55 segundoaz, Aizea Gerrikabeitia, Gernikarra, txalo bero bat! Unitxo hartarra bera, 13 minutxuta 52 segundoaz, Irene Rangulo!
segunduaz, Zornotzarra bera, Amaiur etxe handia, txalo bero bat. Txalo bero bat. Hala, txalo bero bat. Durangarra, Eki Orbegozo, txalo bero bat. Gure selekzioa partatzearen lehian, Euskal selekzioa nortasunaren deian, gure selekzioa munduari begira, Euskal selekzioa gure gureak dira, gure selekzioa garenaren isla da, Euskal selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuriko dita bete.